Bueno, horren dauden lagun hauek, Eliostarrenekoak, diaku batarrak, baina jakintza zuen, baitu zer izan zen kolon? Ez, kolon izan zen, eman zimenara joan nintzen eta nire aurretik akoratu zuten erbat. Pues han indigena zeuden, eta nintzen egiten zen hizkuntza asko. Aimara, Quechua, eta beste izen askotako hizkuntza. Baina munduan animaliak desagertzen ari dira bezala, herriak eta hizkuntzak ere desagertzen dira. Eta Ameriketan hizkuntza asko desagertzen dira, eta mundu osoan zehar herriak eta hizkuntzak desagertzen dira. Importantea da, bakoitzak bere hizkuntza maitatzea eta bere nortasuna maitatzea. Zorrela mundua koloretako izango da, ez da txuri dutza izan da. Eta bakoitzak beretik emanez, beti aberaztu egiten gara eta asko ikasten dugu elkarren gandik. Horan, haien gaur, eman dute, haien kulturatik, haien hizkuntzatik, haien kantak emango ezkigute. Kuba asko eman duen herria da, oso herri inteligentea da, asko ikasten duen herria da, eta musikari pila badago Kuban. Eta horren, horretza suerte badare, haiekin egote hemen, eta haien abezita disfrutatzea. Haien aurkeztuko dituzte haien kantak, eta gero zuek, tarteka, bandera batek eba ez du, ez da rekordatzen zu, egin bezalatu ez. Bueno, les estaba diciendo una chapa. El lunes un dibujo de alacrán, el martes un jugar, el miércoles un bulbo de champán.